Zure seme gaztea lehenengo aldiz dijoa lantegira. Aita zeran aldetik zer esaten diozu? Bertso mueta, 4 puntukoa 8 nagusian. Egun lanera tabiatu zait seme honeta prestua, fabrikarako izatu baitu tipi-tipiti goztua. Hauxe semea goguan arzak zinez da justua, lagunek ilan beti atxiki etxeko errespetua. Nolaz beitere behar baitugu irabaziguk bizia, atsegin dia tailer horretan ofizioan hastia. Kontseilu batzuk jale ondituk nola ia izen gaztia, maitetasuna beti atxiki lehen aitari ikasia. Aizak semia kontseilatzeaut nola bai aiti laguna, 8 oren ez bukatuko duk talerdian den eguna. Lagun artian izan behar dukan guziendako ona, eta gainera gero irakutsi aizela eskualduna.